Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira, gaur apirilaren 1 da ostirala, hauek dira Iruña herriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Abiatu da korrika, euskeraren aldeko lasterketak 2500 kilometro egingo ditu Euskal Herri osoan zehar. Greba ISNN enpresa autokarabana batek Iruña zeharkatu du langilentzako hitzarmen duina aldarrikatzeko. Nafarroko zahar egoitzetako langilek grebarekin jarraitzen dute. Elurra Nafarroan da jada. Ozonoak Nafarroan kutsatutako airearen kalitatea hobetzeko plana aurkeztu du ingurumeneko departamentuak. 2 anbulantzia osasun materialez kargatu abiatu dira Iruñetik Ukrainako 2 ospitaletara. Lan osasunak 8 jardunaldi informatibo antolatu ditu Nafarroko nekazaritzan traktore istripuak prebenitzeko. Nafarroko gobernuak 2.800.000 euro eman dizkien Nafarroko 44 kirol federaziori. 1000 ikasle baino gehiagok parte hartuko dute udaberri honetan Natura Sentitu programaren edizio berri batean. Joaquin Maia musika eskolak gaur ireki ditu datorren ikasturterako ikasle berriak aurrez izena emateko epea. Iruña Europako batzordeak antolatutako inklusioren eta aniztasunaren Europako lehen hiriburu sarietarako lehen hautatua izan da. Nafarroko gobernuak bakearen aldeko kontzertu antolatu du Paco Damas musikariaren eskutik memoria, bizikidetza eta giza eskubidei buruzko jardunaldien barruan. Abiatu da korrika euskararen aldeko lasterketak 2500 kilometro egingo ditu Euskal Herri osoan. Iruña herrira iritsiko da larunbatak goizean. Ostegunean arratsaldeko 4:00 abiatu da korrika Murriotik. Korrikaren 22. edizioa hasi da, aurrekoa bukatu zen Lurralde beretik. Emozio izugarria lehen kilometroetan Amurrioko Aekako euskaltegiko 6 irakaslek gidatu dutenean lekukoa. 11 egunez geldituko den lasterketa hunkigarria martxan da. Ibilbideari dagokionez lehen arratsalde gauean Aiarako kuadrillatik eta Enkarterrietatik igaro da lekukoa eta gaur Arrankudiagatik sartu da Hego Uribera. Arratsaldeko 5 inguruan Gasteizera iritsiko da. Apirilaren 2 Iruña harrapatuko du lasterketak, apirilaren 4 Donibane Garazi eta Maule. Apirilaren 6 Bilbo, 9 azken aurreko etapan Baiona, eta apirilaren 10 goizeko 7:30 inguruan Añorgatik sartuko da Donostiara. Greba ISNN autokarabana batek Iruña zeharkatu du langileentzako hitzarmen duina aldarrikatzeko. Sindikatuek nabarmendu dutenez, ISNNko langileek Iruñeko Volkswagenen barruan soldata txikienetako bat dute Iruña herriko ustezko motor ekonomikoa dena. Nafarroko Volkswageneko enpresa batzordeak babesa helarazi die greban dauden ISNNko langilei. Langilek 16 greba egun bete dituzte ostegunean, soldata duin baten alde, hainbat mobilizazio eta protesta egin dituzte. Hala nola ostegun honetan Iruña herrian egindako autokarabana. Karabana Beriaingo enpresaren instalaziotik abiatu da eta Volkswagen lantegian amaitu da. Sindikatutik adierazi dutenez ISNNko langilek urtean 14.000 euro garbi baino gehiagoko soldata dute eta enpresak uko egiten dio soldata duinera, soldata igoerak negoziatzeari eta enpresa batzordeko kideak iraindu eta kaleratzeekin mehatxatzen ditu, grebaren hasieratik izan duten bilera bakoitzean. ISNNko enpresa batzordea ostiral honetan bilduko da lan ikuskaritzarekin, konpainiak lan uzten inguruan egin ditzaken arau hausteak aztertzeko. Nafarroako zahar egoitzetako langileek grebarekin jarraitzen dute, UGT Lab eta Comisiones Obreras sindikatuek deituta mobilizazioak deitu dituzte Foru Erkidegoko sektoreko lehen hitzarmenaren negoziazioaren alde presioa egiteko. Grebaren 5. egunean hainbat mobilizazio egin dituzte Nafarroko zahar egoitzetako langileak. UGT Lab eta Comisiones Obreras sindikatuek deituta Foru Erkidegoko sektoreko lehen hitzarmenaren negoziazioaren alde presio egiteko elkartu dira.
Ohar batean 4 sindikatuek kritikatu dute ezinezkoa izan dela, proposamenetan aurrera egitea iazko maiatzean patronalarekin eta Nafarroko gobernuarekin negoziazioak hasi zirenetik. Ostegun eguerdian elkartaratzea egin dute Ama Oblataz egoitzaren ondoan, eta arratsaldean 6etan manifestazio egin dute Iruñeko autobus geltoki zaharretik abiatuta. Azken bilera martxoaren 17an izan zen eta patronalak negoziaziorik ez egiteko jarrera eutsi dio. 3. adinekoen sektoreko langileen lan baldintzak hobetzeari uko egiten dio. Gaitzetsi dute. Sindikatuek nabarmendu dutenez, ez dugu gure aldarrikapenetan amore emango eta ez ditugu mobilizazioak bertan bera utziko, eta azpimarratu dute oso garrantzitsua dela sektoreko langile guztiek greba egitea patronalen eta Nafarroko gobernuaren gutxieneko jarrera negoziatzailea lortu arte. Kalitatezko kontratazioak kontratu duinekin, behin-behinekotasunarekin eta kontratu partzialekin amaitzea. Segurtasun eta babes neurri eraginkorrak. Sektorean putre funtsak mugatzea eta galaraztea. Zerbitzuen kudeaketa publikoa, prestakuntza eta sistemaren profesionalizazioa eta ikuskapenak indartzea eskatu dute. Era berean, sektoreko patronalei eta Nafarroko gobernuri eskatu diete, erantzunkizuna bere gain hartzeko, lan baldintzak nabarmen hobetuko direla bermatzeko, eta horrela mendekotasunaren sektorean kalitatezko zerbitzuak emateko diru publiko zeutzitako sektorea baita. Sektore hori zerbitzu publiko debaldezkoa eta unibertsal gisa onartu behar da. Ez diogu mobilizatzeari utziko lan honen duintasuna bermatu arte, gaur egun gaizki ordaindutako, ikusezin bihurtutako eta gutxietsitako lana da. Adierazi dute 4 sindikatuek eta berretsi dute bide horretan ezinbestekoa dela egoitzen hitzarmena. Elurra Nafarroan da, jada asteburu honetan errepideetan eta mendirako irteeretan kontu handi zibiltzea gomendatu du babes zibilak. Nafarroko gobernuak arretaz gidatzeko eskatu die gidariei erkidegoko iparraldeko errepideetatik zirkulatuz gero, elurra ari baitu bertan une honetan, eta aurrikuspenen arabera datozen orduetan ere elurra botako du. Ez dago arazorik klimatologiaren ondorioz sare nagusiko bidetatik zirkulatzeko eta bigarren mailako zenbait itxita daude trafikora. Burgi Saba Frantziakoa, Belagoako mendatea Juan Pitoren ostatua Otsagabia, Irati, Aralarko San Miguelerako sarbidea, gainera kateak erabili behar dira, Artesiagako mendatean, Egozkoeko mendatean eta Urkiagako mendatean. Bestalde, Erroko mendateko errepidean trafikoari beste bide bat emantzien ari zaio goizeko 6:30 33.000 litro gasolio zeramatzan zisterna kamioi bat bidetik atera baita. Ez da isuririk izan eta gidaria onik atera da izan ere, ibilgailua elur geruza mehe baten gainean irristatuta abiadura txikian. Gainera ordu berean beste bide irtera bat izan da 20. kilometro puntuan Pirinetako autobidean. A21 Monreal udalerrian autoren gidaria ez da zauritu. Nafarroko gobernuak elurra kentzeko 83 makina mobilizatu ditu, elurra 300 metrotik gora egingo duela iragarri du. Makinek galtzara kenduko dute beharrezkoa izan ez gero. Nafarroko autobidean AP15, Sakanako autobidean A10, Bideko autobidean A12, Leitzarango autobidean A15, Iparraldeko autobidean A1 eta Pirinetako autobidean A21. Iruña eta Beobia lotzen dituen errepidea, 121 errepide nazionala eta Iruñako ingurabidea PA30. Artesiaga, Azpiroz, Belagoa, Karraskal, Egozkoe, Etxauri, Oiokoak eta Goñikoak ere. Baitere, Otsondo, Loiti, Uxue, Urbasa eta Urkiagako mendatetako errepideak. Gogoratu behar da Estatuko Meteorologia Agentziak abisu laranja aktibatu duela gauerditik Nafarroko erdialdean, ito isurialde Kantauriarrean elurra egin dezakelako izan ere, 400 metrotik aintzinera, 24 ordutan 5 zentimetroko elurra pilatzea espero da, eta 15 zentimetroko ere izan daiteke eremu altuenetan, eta 5 eta 10 zentimetro artekoa erdialdean eta Iruñerrian. AEMETek abisu laranja ezarri du elurragatik, Pirinioetan 24 ordutan 15 zentimetrorainoko lodiera pilatu baitezke 1000 metrotik gora.
Ozonoak Nafarroan kutsatutako airearen kalitatea hobetzeko plana aurkeztu du ingurumeneko departamentuak. Foru erkidegoan ozonoak eragindako kutsadura murrizteko 10 neurri ditu eta gobernu irekian kontsultatu ahal izango da jendaurrean jartzeko. Itziar Gomez Landagarapeneko eta Ingurumeneko Kontseilariak Pedro Zuazo Ekonomia Zirkular eta Klima Aldaketaren Zerbitzuko zuzendariarekin batera ozonoak Nafarroan kutsatutako airearen kalitatea hobetzeko plana aurkeztu du prentsaurrekoan. Planak isuriak murrizteko 10 neurri proposatzen ditu funtsezko bi alderditara bideratuak: hirigunea eta trafikoa ibilgailuen zirkulazio murriztea, zirkulazio optimizatuz beharrezkoak ez diren isuriak saihesteko, eta industria errekuntza murriztea, optimizatuz eta elektrifikazio eta autokonsumo elektrikoko aukeraketara mugituz, isurketa barreiatuak eta konposatu organiko ez metanikoen emisioak ahalik eta gehien murriztuz. Kontseilariak nabarmendu duenez, planaren helburua da Nafarroan ozonoak eragindako kutsadura eta horrek pertsonentzat eta ingurumenarentzat dituen ondorio kaltegarriak gutxitzea. Kontuan hartuta airearen kalitatea hobetzeko emisioak murriztera bideratutako jarduerek neurri handi batean berotegi efektuko gasen isurketa murriztearen eragina dutela eta hori funtsezko zutabea dela klima aldaketaren aurkako borrokan. Plan honen helburua Nafarroan ozonoak eragindako kutsadura murriztea da eta ondorioz horrek pertsonentzat eta ingurumenarentzat dituen ondorio kaltegarriak gutxitzea. Inportantea da azpimarratzea plan hau estuki lotuta dagoela klima aldaketari aurre egiteko burutzen ari garen ahaleginarekin. Izan ere, airearen kalitatea hobetze aldera emisioak murriztea helburu duten neurriak, berotegi efektuko gasen izurketen murriztea ere ekarriko baitute. Bi ambulantzia osasun materialez kargatuta abiatu da Iruñetik Ukrainako bi ospitalera. Ibilgailuak Nafarroako erizainen elkargoak eta Nafarroako Kaixabankeko langileen elkarteak jasotako ekarpenen bidez egin dira. Bi ambulantzia osasun materialaz kargatua Iruñetik abiatu da Ukrainako bi ospitaletara, zaurituen leku aldaketak hartatzeko. SOS Ukraina klusterra egiten ari den ekintzen barruan dago bidalketa hau. Laguntza humanitarioan Nafarrotik bideratzea errefuxiatuei eta kaltetuei zuzendua dago. Bigarren eskuko bi ambulantzioiek erostea posible izan da Kaixabankeko voluntarioen elkartearen eta Nafarroko erizaintzaren elkartearen bidez. 3 ibilgailuak, 2 ambulantzia eta laguntzarako furgoneta bat ofizialki ateratzeko ekitaldia Iruñako udaletxe plazan eginda. Barruan ambulantziak Ukrainera 16 motxila garraiatzen dituzte urgentziazko interbentziorako. 10 ohatila, 30 berpiztaile aireztapen unitateak, 350 laringe maskara intubazio trakealerako, botikinak, huts sistemak, zauriak eta hemostatikoak sendatzea, odola koagulatzeko produktu bat duen gaza mota bat eta odol jarioa gelditzeko erabiltzen dena, eta aposituak. Material sanitario hau erosia izan da SOS Ukraina klusterren azken urtetan jasotako dohaintza ekonomikoei esker. Lan osasunak 8 jardunaldi informatibo antolatu ditu Nafarroako nekazaritzan traktore istripuak prebenitzeko. Lehen saioa Tuteran egingo da Erriberako mankomunitatearen egoitzan. Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuak Landagarapeneko eta Ingurumeneko departamentuarekin lankidetzan 8 jardunaldi informatibo antolatu ditu traktore istripuen prebentzioari buruz. Nafarroko nekazaritza eskualde guztietan. Lehenbiziko saioa hilak batean izango da Tuteran. Helburua da erabiltzaileak sentsibilizatzea ibilgailu mota horiek iraultzeagatik gerta daitezken istripuak saihesteko hartu behar dituzten neurrien inguruan. Horiek baitira, nekazaritza eta abeltzaintza sektoretan ezbehartasaren lehen kausa. Zikloa apiril eta ekaina bitartean garatuko da. Zure bizitza iraulketarik gabe kanpainaren barruan. Ekimen honen bidez, traktorearen erabilera segura sustatu nahi da eta iraulketa kasuetan babes egitura rollover protekzion eta segurtasun uhala duten ibilgailuen kopurua handitzea lortu. Gainera, erabiltzaileak kontzientziatu nahi dira iraultzeko arriskuaz eta horrelako istripuek eragin ditzaketen kaltez.
Nafarroako gobernuak 2,8 milioi euro eman dizkien Nafarroako 54 kirol federaziori. 77.000 pertsonak duten lizentzia Nafarroako kirol federazioetako batean. Nafarroko gobernuak Nafarroko Kirolaren Institutuaren bidez Nafarroko 54 kirol federaziori 2.788.454 euroko laguntza ematea onartu du 2021ko irailaren batetik 2022ko abuztuaren 31 bitartean egin behar diren jarduerak finantzatzeko. Diruz laguntzen diren jardueren artean federazioen funtzionamenduari dagozkionak daude, hala nola kirol jarduerak egitea, txapelketa ofizialetan parte hartzea eta antolatzea, edo selekzioen jantziak eta ekipamentuak erostea. Diru zenbatekoari dagokionez hauek dira laguntza gehien jasotzen duten federazioak. Saskibaloiak 185.788 euro, Euskal Pilotak 177.812 euro, futbolak 164.883 euro, mendia eta eskalada 134.367 euro, tiro olimpikoa 115.257 euro, hipikak 110.424 euro, atletismoa 109.484 euro eta padelak 105.018 euro. 1000 ikaslek baino gehiagok parte hartuko dute udaberri honetan Natura Sentitu programaren edizio berri batean. 2020an hasi zen jarduerari haur eta lehen hezkuntzako 18 ikastetxe gehitu zaizkio. Haur eta lehen hezkuntzako 1057 ikaslek parte hartuko dute udaberri honetan Iruñeko udaleko ingurumen hezkuntzako zerbitzuak bultatutako Natura Sentitu programan. Ekimen honen bidez ikasleak hiriko parke eta lorategi publikoekin harremanetan jartzen dira eta bertan dauden flora aniztasunari eta behar dituzten zaintzei buruz ikasten dute. Hezkuntza programa horrek ez du inolako kosturik ikastetxentzat eta 2020ko udazkenean hasi zen. Ordutik 25 ikastetxetako 2000 ikasle baino gehiago erakarri ditu. Udaberrian 18 ikastetxek hartuko dute parte eta guztira 57 eskola talde izango dira. Izan ere, martxorako, apirilerako eta maiatzerako eskainitako plazak beteta daude. Hala ere, ekimena udazkenean eskainiko da berriro. Bisita gidatuen bidez ikaslek hiriko berdeguneak arakatuko dituzte naturarekin berriz konektatzeko. Jarduera horrek hezkuntza osagai izateaz gain, parte hartzen duten ikasleen ongizate fisikoa, psikologikoa eta soziala bultzatzen du, dinamiken eta jolasen bidez. Jarduerak adin tarte bakoitzera egokitzen dira. Joakin Maia Musika Eskolak gaur ireki du datorren ikasturteko ikasle berriak aurrez izena emateko epea. Aurre inskripzioa web orrian edo 010 telefonoan egin daiteke eta plazen esleipena zozketa bidez egingo da. Iruñeko udalaren Joakin Maia Musika Eskolak hortziralean irekiko du ikasle berriek 2022-2023ko ikasturterako behin-behinean izena emateko epea. Udal eskola hontan musika prestakuntza jasotzeko interesa dutenek behin-behineko izen emate telematikoki egin dezakete apirilaren 12 arte. Hala, ubebikoitza.pamplona.es Eskuela de Musika webgunearen bidez nola 010 edo 94820 telefonoren bidez. Herritarrendako arreta zerbitzuaren telefonoa da. Eskola musika irakaskuntza ez arautuko ikastetxea da, Iruñeko udalarena eta Iruñan erroldatutako personei zuzenduta dago. Adingabei, zein helduei, baldin eta gutxienez 7 urte badituzte. Behin-behineko izen ematea amaituta, zozketarako onartuen behin-behineko zerrenda maiatzaren 4an jakinaraziko da. Eskolako iragarki taulan zein webgunean. Erreklamaziotarako epea igarota, maiatzaren 20an zozketarako onartutakoen behin betiko zerrenda argitaratuko da. Ikaspostu libreak esleituko dituen zozketa ekainaren 24an eginen da. Ikaspostua lortu dutenek matrikula ekainaren 29an eta 30an eginen dute. Joakin Maia Musika Eskolak 1000 ikasle ditu gutxi gora bera. Musika hizkuntza zein koru taldea irakasgaiez gain, 23 instrumentu eskaintzen dira bertan, pianoa, akordioia, gitarra, trompeta, tromboia, trompa, tuba, bombardinoa, flauta, saxofoia, klarinetea, fagota, oboeta, biolina, biola, biolontxeloa, kontrabaxua, kantua, perkusio, txistua, gitarra elektrikoa, baxu elektrikoa eta bateria.
Iruña Europako Batzordeak antolatutako inklusioaren eta aniztasunaren Europako lehen hiriburu sarietarako lehen hautatua. Sariek tokiko agintariek gizarteratzea sustatzeko eta diskriminaziorik gabeko gizarteak sortzeko egindako lana aitortzen dute. Iruña da inklusioaren eta aniztasunaren Europako hiriburuen sarien lehen ediziorako hautatua izan den Espainiako 7 hirietako bat. Sari horiek aintzat hartzen dute Europar Batasuneko hiriek, herriek edo eskualdek gizartaratzea sustatzeko eta diskriminaziorik gabeko gizarteak sortzeko egiten duen lana. Europako Batzordeko Justizia eta Kontsumitzaileen Zuzendaritza Nagusiak antolatzen ditu. Sari hauek aukera paregabea dira tokiko agintariek politika eta ekimen desberdinak eta inklusiboagoak aurkez ditzaten herritarrentzat. Sariek aniztasunari eta inklusioari buruzko ekimenak biltzen ditu diskriminazio arrazoi desberdinak, sexu arraza edo etnia jatorria, erlijio edo sinesmenak, desgaitasuna adina edo sexu joera eta intersekzionalitatea jorratzen dituztenak. Aurkeztutako 82 hautagaietatik 22 aurre hautaketa eginda, horietatik 7 espainiarrak, Andaluzia, Antekera, Barcelona, Bilbo, Gipuzkoa, Olot eta Iruñakoak. Erakunde horiek erantzukizun handia erakutsi dute beren toki erkidegoetan inklusio eta aniztasuna sustatzaren eta babestearen alde. Nafarroako gobernuak bakearen aldeko kontzertua antolatu du Paca Damas musikariaren eskutik memoria bizikidetza eta giza eskubidei buruzko jardunaldien barruan, que a todas las balas se les haga de noche, Poetas en Paz izeneko emanaldia apirilaren 7 izango da, arratsaldeko 7 Baluarteen. Sarrera doakoa da eta gonbidapenak leihatilean eros daitezke. Herritarrekiko harremanetako departamentuko bakearen bizikidetzaren eta giza eskubideen zuzendaritza nagusiak, que a todas las balas se les haga de noche, Poetas en Paz bakearen aldeko kontzertu antolatu du. Paco Damas musikariaren eskutik emanaldia apirilaren 7 izango da, arratsaldeko 7 Baluarteko ganbera aretoan. Bakea bizikidetza eta giza eskubideak urtero apirilean memoria bizikidetza eta giza eskubideak jardunaldiak antolatzen ditu. Arteetatik begiratuta kontzertu honen bitartez bakearen kultura bultzatzeko eta indarkeriari gabeko gizarte plural eta demokratiko bat lortzen laguntzeko konpromisoa erakutsi nahi du. Bere arazo eta desadostasunei elkarrizketaren, errespetuaren eta konponbideen bilaketa partekatuaren bidez heltzeko. Los ojos abiertos pendientes de un sueño, versos como salmos antes de las 12. Que no encuentren zapatos los amos del fuego. Hau izan da guztiak gaurkoz, eskerrik asko zuen arretagatik eta hurrengo astera arte.